Eta gero kasureko zuen denporan ja, Elixak eta ondino bere indarrandi eukan, edo ja porbeti indarra... Ni pentsaten dut, hori da nire guztie, niretzien neiko mesara joteko eta horre gauzek burtsu bet jabon egin diez edo holan irakatze dozkue, berandu arte, baina aliagasan egun bate izan zen, onaino aliaga gara, eta ja, baina gure sasoin harin jasi ginen Elixia izten. Baina aldana izen zare zain aldaketa, 75 eurrera, aldaketa izen zen egun batetik bestera. Itzela. Itzela. Egun batetik bestera. Eta zetan igerri zen duen zuek aldaketa hori? Geuk. Ja niko arpeixetaten gendun eta geure buruaren jabe isetilez. Gero igertzen zen, ez da, gauza asko pasatzen zirenien gizarteko itxurek edo ondino, gure ama, gure aitxek eta berak ondino sustraizek zenduek ekoz. Baina alakoek, bihurtu ginen derrepente, bai geure iruroek eta bestiek, ez aldaketa itzela igarri gendu.